Bueno, banik intransiten aurkitzen dudan proiektua, ehatzi fatiga izena dauka, eta ikerketatik plantatutako proiektu bada. Nire asmoa da, igrekoa belaunaldiaren inkontziente kolektiboan sartzea, murgiltzea. Igrekoa belaunaldia nire belaunaldia da, hau da, 80. urtetik, 85. urtetara jaiotakoak, beraz ni bertan sartzen naiz, eta bueno, nik ikusten dut gure belaunaldia, edo nire belaunaldia, post-tradizio belaunaldi bat garela, hau da, tradizioa edo bizi tradizionala guk ezagutzen dugun erara amaitzear dagoelako, pos krisi belaunaldia gara, bizi dugulako krisi ekonomiko mundial hau, eta baita ere post eta belaunaldia, ez? Ba, bueno, armagabetze prozesu batean gaudelako, 2011 urtetik aurrera, eta orduan nire asmoa da euskal bidetegi guzti hori aztertzea, baina, bueno, igrekoa belaunaldi honetan. Manifestazio kulturalen bitartez, eta bueno, ba, artzibaren bitartez, ikerketa prozesu bat eginez. Baina niretzako baita ere, ematen ari dira beste aldaketa batzuk, ez? Eta aldaketa horiek denbora epe oso azkarrean ematen ari dira. Adibidez, Euskal Herrian, 20. mendean, bai eman direla aldaketa batzuk, ba, industrializazioaren garaian, eta hor iruditegian eta kultura popularan, edo identitatean, aldaketa batzuk eman dira, baina mende oso batean, ez? Da nik uste dut gure belaunaldiak aldaketa jasotzen ari dela, baina era oso azkar batean. Orduan niretzako hori da diferentzia, ez? Denbora, oza, zein azkar ematen ari diren aldaketa horiek. Eta nik uste dut horrek paradigma aldaketa bat ekarri dezakeela. Bueno, ba, nire proiektu hau egia da kontestu baten barruan ematen dela, ni kontestu horren parte naizela eta bueno, ba, modu horretan zerbait kolektiboa dela, ez? Baina ere bai bada praktika oso pertsonal bat. Orduan badauka zerbait badena testimoniala, ez? Edo nire barnekoa dela. Osea, ni horren baitakoa bai naiz, komunidad edo kultura horren baitakoa baldin naizelako. Orduan badauka zerbait testimoniala eta zerbait emozionala, ez? Eta ez dakit, nik egiten dudana edo nik nola plantatzen duan nire praktika artistikoa momentu honetan datza ba, artxibo baten miaketan, orduan nik artxibo guzti hori miatu egiten dut, ba, bai kartelak, pegatinak, askapen nazionalerako mugimenduarenak, mugimendu ekologistarena, mugimendu feministarena, eta abar. Eta ez dakit, interesatzen zaizkidan irudia jaso eta bersnaitu egiten ditut. Adibidez honak harri dudana intrasiterako, ba, izan da, pegatina batzuetatik egindako ekintza batzuk, ez? Orduan, nik pegatina horiek hartzen ditut, eta ni antzesle bat bilakatzen naiz, eta ekintza hori egiten dut berriro ere, ez? Orduan, ekintza hori errepikatzerakoan, ni aktore bezala, edo ni antzesle bezala egoterakoan, beste zenai bat ematen diot, baina gainera badago horre karga emozional bat edo karga testimonial bat. Ez dakit, egia da, igual kasu honetan, edo bueno, nire ikerketa prozesu edo praktika artistikoaren bidean ekintzarako jarre hartu dela, ez? Ba, bai ekintza batzuk bi produzitzen eta bueno, ba, ni antzesle bezala ipintzen. Baina niretzako hori ez da garrantzitsua, ez? Baizik eta gero artxibo moduan geratzen den guzti hori. Eta nola gordeta dagoen artxibo guzti hori ni jaso, nola lan egin beharekin, eta gero nola egin horren display estetiko edo plastiko bat, ez? Orduan nik hortik ulertzen dut. Eta gero nik ikuslearen jarrera edo jendartak hartu dezakeen jarrera nire obrarekiko, nik uste dut azkenean dela berak jasotzen duen eta berak egiten duen interpretazio pertsonal hori. Azkenean nik zerbait eskaintzen dut eta bueno, gero ikusleak
jaso eta berak egingo du kritika bat edo berak jasoko du zerbait, ez? Eta hortik joango da aldatua edo zerbait berriarekin.